taupa-taupa proiektua gara, Iruñatik gatoz, eta ba, guraso batzuk elkartu ginen espazio bat sortzeko gure seme alabentzat, eta espazio horretan ba, gustatzen zaiguna da modu errespetuz aurrak egotea, eta modu libre batean, eta horretarako beharrezkoa ikusten genuen zenbait material sortzea, Montessori materiala dela gure espazioko atal bat. Eta hor sartu zen ba, Iri Clubs esker, sortu ditugu ze materiala oso nahiko garestia da, eta ba, aukera eman digu materiala pues, zehazki behar den moduan ba sortzea. Ez? Baitare egia da, guk gurasok proiektu honen parte izan nahi dugu, hainbat ataletan, bai proiektua bera sortzen, nola egin nahi dugun, arazoi aurre egiten, oso aktibo sentitu nahi dugu proiektu honetan, gure umeen gandik prozesu horren oso gertu nahi dugu. Eta beste parte bat zen, materiala bera ere erosteaz gain, batzutan erosi behar izango dugu, baina baita ere sortzea. Eta guretzat oso polita izaten ari da, gu geu egin alizatea, gero ikustea gure umeek nola manipulatzen dituzte material hauen, nola ikasten duten, ze falta zaion, ze utxune dauden, hobetzeko. Diseinuak bai, claro, bai, hori da asmoa, ez? Sortzea diseinu pila bat gero jendeak hartu ahal izateko. Bai. Eta bidean gaude, bide erdian, oraindik ere asko sortu daiteke. Montessori eta Montessori ez dena, baina Montessorin asko dago egiteko.